Zulo bat betetzera etorri ginen duela 15 urte. Donostian gertatzen zena kontatu nahi genuen, euskara hutsean. Pixkanaka ekin genion, baina etenik gabe. Bai, zulo bat betetzera etorri ginen, baina gu ez gara zuloak betetzearekin konformatzen. Haiek betetzeko erabilitako lurra zaintzea da benetako erronka. 15 urteren ondoren, asko gara eta gehiago izan nahi dugu. Zuk ere, hartu hitza.